Bertako aipagaiak aurreratu zein gaurkotasun politikoa aztertzeko geurean da Oihana San Vicente Sortuko Barne koordinatzailea. Egunon, Oihana. Egunon. Bueno, 6. nazio konferentzia, hori duzue hortzi mugan, pentsa genezake ikasturteko balantzea edota kurtso berriko plan politiko izan daitezkela izpide nagusiak, ardatz hauek zeintzuk dira, zertan oinarritzen dira? Bai, normalean nazio konferentzietan ariketa politiko hori egiten dugu, ez? Pasaden ikasturtearen balantzea egin eta urrengoari begira jarri eta egia da ohikoan ustai aldera egiten dugula eta aurtengoan koiuntura berezia izanik eta ustaiaren 23ko hauteskunde erronka zelata, kasu honetan konferentzia atzeratzea erabaki genuen irailaren 23an zuk aipatu duzun bezala, arratzaldeko ekitaldi politikoarekin batera. Eta bertan, guretzako logikoa zan hauteskunden osteko agertokiari begiratzea eta erronka politikoetan eta egoeraren azterketa egiten dugunean Euskal Herriari eta Euskal Herrian ditugun erronkei begiratuko diegu, baina noski, pixka bat, egun dugun Madrilen dagoen agertokiak ere baldintzatuko du. Horretaz kontziente gara, baldintzatuko du hurrengo hilabete eta urteak, ez? Beraz, hori egingo dugu nagusiki, egoeraren gaur egun Euskal Herrian eta oro har dagoen egoeraren azterketa konpartitu eta herri gisa ditugun erronken gaineko, eztabaida eman eta plangintza eztabaidatu. Hor iraiako 27 ere, udari eguna, ez da edo nolako eguna eta egunari afitxa baten bitartez eman zaio adierazpena, zer iradokitzen du, nora aurreko etxe eta Laura Ruizek eginiko lanak? Egia da, ez, iraiako 27 referentziasko data bat da, Ezker Abertzalea eta Ezker Abertzalearen komunitatearen tzat, eta azkenengo urteetan egiten ari gara aurten Nora eta Laurarekin, baina aurreko urteetan ere ez, beste artista batzuekin jauzi bat egun horretan, eta artistei afitza egitea eskatzearena badu pixkat egiten zenuen galderaren logika, ez, zer iradokitzen digu. Hori da jendeari eta gure komunitateari ere egiten diegun eskaintza, ez? Kartelak artistak berak egiten ditu, artistaren logikatik edo emozioetatik, eta ariketa da bakoitzak nola hartzen dugun, iaz gogoratzen baduzue eguri egiten zion erreferentzia, hau da gaua pasata gero eguna hasten den momentu txiki horri, eta aurten Laura eta Nora horri tiraka ilargiarekin jolastu nahi izan dute, ez daki jolastu hitza den, ilargiaren simbologia erabil nahi dute, eta beraiek transmititu digutena, eta guk horrela jasotzen dugu, eta horrela transmititzen saiatzen ari gara, da, eta kartelak triptikoan horrela ikusten da, ez, ilargiaren fase ezberdinak, ilargia txikitik handira eta handitik txikira, zikloak, eta hori lotzea borrokaren zikloak, hil eta bizi, gaua eta eguna, jaio eta hil, ez, borrokak duen ziklotasunaren inguruan, ez dakite, pixkate ideia oso polita da. Kartela zoragarria da eta kartelak zoragarriak dira eta pixka bat ohiko eskemetatik kanpo kokatzen gaituzte eta guretzako hori izugarrizko ekarpena da, ez? Aldizagian oso eskertuta gaude Nora eta Laurarekin. Aldizagian urte honetan iraia 27ak beste lako alde batetik ere markatu izango da jendan aintzuten Madrilgo investidura saioa dela eta hor Pedro Sánchezek gehiengo zabal baten beharrean da Espainiar Estatuko presidentzian mantendu alizateko, katalanek argiki azaldu dute helburuetako bat amnistia legea behar duela izan, sorturentzat zein da eskatu beharreko helburua negoziak eta hauetan? Sortu
Etxe bilduren baitan dago, baina. Bai, irizpideen bat egon da. Bai, bai, guk, osea, ez dira irizpideak da, ez, EH Bilduko ordezkariek etengabe mai gainean jartzen ari dutena, eta guk guztiz ados gaude. Guretzako importantea da, guretzako une honetan, eta gu horrela egiten ari gara, esango nuke batetik lasaitasun puntu bat, azkenengo hilabetetan lasaitasunetik egiten ari gara gure bidea, eta diskrezio maila bat ere, ez, bakoitza, bueno, bere taktikak ditu, gurean, bueno, kontu, osea, momentu honetan, iruditzen zaigu, momentua dela lasaitasunarako, diskreziorako, eta zentzu horretan oso une berezian gaude, aukera historiko baten aurrean gaudela kontziente gara, eta horrela jokatzen ari gara, ez, eta Ezkerreko independentismoa ja azkenengo lau urtetan ere etengabe jarri du mai gainean eta publikoki esan du Euskal Herriarentzat eta Euskal Herrian bizi den jendearentzat onurak ekarriko dituen urratzak eman nahi dituela eskubide sozialen planoan nagusiki. Baina oraingo honetan gehitzen zaio elementu bat, eta da amnistiaren aipatu duzu, eta autodeterminazioaren gaia ere erdigunean dago momentu honetan, gurekin batera independentismo katalana ere erabakigarria suertatu delako, ez, kontestu politiko honetan. Eta argi dugu, bai katalanek eta guk, nazio auzia erdigunean jarri nahi dugula, estatuari beste behin esaten diogula, konpondu gabeko gatazkak politikoak dituela bere estatuaren menpe, eta badela momentua bide demokratikoetatik eta elkarrizketaren bidez eta judizializaziotik eta represiotik kanpo gatazka politiko hiei irten bide bat ematen hasteko. Eta beraz, hori da beti egin dugun aldarrikapen bat, kontua da koiuntura honetan eta independentismoa eta ezkerreko independentismoa hain erabakigarria izanik, ba bueno, badugu hor aukera bat, ez bakarrik euskaldunak, katalanak ere, eta bueno, guretzako unea ardura handiarekin, baina ez dakite zein den hitza, baina ilusio handiarekin ere egin behar diogu aurre, zen egon gaitezke momentu batean un bai eskubide sozialen esparruan eta bai nazio auzian urrats berriak edo jauzi berriak, ez dakit txikiak eta handia, jauzi berriak emateko moduan egon gaitezkenak, ez? Beraz, bai. Hor aukeraren probeste horretan, abagunea badagoelako, horrek prozesu bat ere eskatzen du. Zein da jorratu beharreko bidea? Karo, hor, igual, lehen ez dut esan, eta badago, como premisa bat, eta da, ezkerreko independentismoak zuen, eta guk genuen lehenengo helburua, bete egin dela, eta da eskuinari eta ultraeskuinari ateak itzi zaizkiola, esen denbora oso azkardoa, baina goratzen dut hauteskunde hoien aurreko egun asteetan oroar Euskal Herrian eta Estatu Espainolean ere nahiko, ez dakit nola esan, emantzat edo onartutzat ematen zen aukera hori, ez, PP-boxen majoria absoluta etortzekoa zen zerbait zela, ez? Eta igual hori balorean jartzea importantea da. Herri honek, Euskal Herriak, herri katalanak eta Espainiako herri langileak ere aukera hori itzi dute eta momentu honetan ireki dute edo badago mantentzen da irekita ezkerreko eta progresistak diren eta independentismoa barnebiltzen duen aukera, ez? Eta hori egia da prozesu bat dela eta zentzu horretan ikusiko dugu inbestiduran zer gertatzen den. Guk arki daukagu publikoki, ez? EH Bildu bere jarrera publikoki argi utzi du. Guk jarraitzen dugu pentsatzen eskuina eta ultraeskuina oso aukera txarra direla, ez bakarri gure herriaren txat, baizik da edozein munduko edozein herriaren txat, eta beraz aukera horri alternatiba jarri bazaiola, kasu honetan Sánchezen investidura esan nahi duen guztiarekin,
baina gero legegintzaldia dago ere. Eta beraz, horretan, bueno, denbora badugu, bai nazio, esaten duena, bai nazio hausia, eta bai eskubide eta justizia sozialaren esparruan, ze urratz egin alditugun baloratzeko. Eragile asko gara, alderdi politiko asko dira, gauza askotan ados gaude beste batzuetan, ez? Eta beraz, prozesua bera prozesu bat izango da, ez? Adostasunen prozesu bat, minimoen prozesu bat, baina ziur gaude, aukera hori aurrera badoa, gure herriei onurak, maila politikoan, autodeterminazioaren eskubidearen edo nazio auziaren logikan eta maila sozialean onurak ekarri aldituen urratze izango dela, ez? Atzo, 25 urte bete ziren Lizarra-Garazi akordioaz, zentzu honetan Rafa Diezek garagunkarian ere, ba, hausnarketa ere egin zuen, atzo bertan ere kritikak entzun ahal izan ziren Eneko Anduezaren partetik, baina Rafa Diezen hausnarketari dagokienez aipatu zuen, ba, garaiko jeltzale baten ondoria izan omen zela, ba, bertzalen arteko batuk eta zero zen bitartean, ba, estatua lasai zela eta prozesu politikoa mantxotu egiten zela. Hau indarren jartzeko aukerarik ikusten da gaur egun? Nik uste dut, hausnarketa hori oso oso ondo ekarria dagola gaurkotasunera, ez? Leno aipatu dugu investidura eta horri tiraka esango genuke esan dugu, ez, aukera historiko edo momentu importante baten aurrean gaude. Historiko hitza batzutan gehiegi erabiltzen dugu, baina momentu importante baten aurrean gaude eta nazio auzian nagusiki urratsak emateko unean egon gaitezke. Baina gure ustez hori herri gisa egin beharko genuke. Herri gisa eta ez alderdi gisa. Eta hori atze bilduk ere mai gainean jartzen du etengabe eta Lizarra-Garazik hori erakutsi zigun, ez? Gero bere irakaspenak utzi ditu positiboan eta negatiboan, bakoitzak gureak atera ditugu seguru, baina gure ustez utzi zituen irakaspen batzuk eta horietako bat hori da, ez? Auzi honetan, eta are gehiago Madrilera joan bargaren honetan, guretzako indar askoz haundiagoz eragin dezakegu herri gisa, gehiengo haundi baten adostasunetik lortutako prozesu baten bitartez, bakoitzak, hau da, EAJ-ak, beraldetik, EH Bilduk, beraldetik, bestelako alderdiek, bakoitzak beraldetik, gure ibilbidea, gure proposamenak, gure harremanak, gure interlokuzioak, gure dena egiten badugu baino, ez? Eta argi dago, bakoitzak gure proposamena ditugu, gure harremanak, gure interlokuzioak. Baina horrelako momentuak, Lizarra-Garazik erakutsi zigun bezala, izan daiteke, benetan herri gisa denak batu eta adostasunak, hemen Euskal Herrian, kasu honetan, adostasunak berriro saiatzeko unea. Eta zentzurretan guztiz ados Rafakatzo egindako, bueno, oroar egindako hausnarketa guztiarekin eta hori, ez, pixkat momentu honetan dagoen erronketariko bat dugularik. Aipagaiz aldatuta, barkatu, ondorengo hilabeteko kurtso politikoa ere, aipatu nahiko genuke, bihar burutuko da politikaren eztabaida orokorra, eta badirudi ba, autogobernua edo eta hezkuntza lege izan daitezkela gakoetako batzuk. Hor, hezkuntza legearen inguruan, nola ikusten duzu ikasturte berria? Bueno, bai, ikusten dugu ikasturte importantea, ez? Azken finean, azkenengo urteetako prozesu bat izan da, hezkuntza lege honen aurrera ematea, eta iritsi gara momentu erabakigarri batean. Eta iruditzen zaigu, badaudela, ez dakit nola esan, adostasunerako eta legea aurrera ateratzeko aukerak borondate politikoa baldin badago, ez? Garaian akordio zabal bat lortu zen gai honen inguruan, herri honen gehiengoa ordezkatzen duen alderdiek sinatutako akordioa,
Eta ondoreko prozesua komplikatua izanagatik, bueno, urratzak ematen ari ditu, ez? Atze Bilduk bere posizioa adierazi du, orain dela gutxi ere Peio Otxandiano pixkat iruditzen zaite elementu zentral batean kokatzen zuela fokoa, ez? Eta esan hezkuntza publikoa indartzean dagoela gakoetako bat. Lege honek askotan esan dugun bezala ez da ezerren bukaera, guretzako zerbaiten hasiera da. Urte asko genera matzan aurreko legearekin eta bazen unea ez dakit gauzak mai gainean jarri, eztabaida guztiak mai gainean jarri eta errotik gaiari heltzeko. Eta guk argi dugu edozein dela bukaera eta adostasunak hau ibilbide baten hasiera baino ez da, ez? Eta bueno, Atze Bildutik markatu dira pixkat ekarpenak, gure ustetan ekarpenak nundik egin beharko ziren, bai hezkuntza kalitatea hobetzean, segregazioa, erdigunean dagoen bueno, arazoa hundienetako bat, hezkuntza publikoa duen arazoa hundienetako bati nola erantzun bazaio, eta honetan ere lehen aipatzen nuen eta etengabekoa da, ez? Gure helburuetan herri gisa. Eske gai batzuk herri gisa afrontatzen ditugu edo oso komplikatua da. Eta hezkuntzak ere hori erakusten digu, ez? Hezkuntza publiko kalitatezko bat nahi badugu, baina bueno, berdin itzin aldugu zaintza sistema publiko komunitario baten inguruan, bueno, beste gai batzuekin, trantzizio ekologiko. Bueno, gai askorekin alderdi bakoitzak ditugun proposamenen gainetik, hain dira sakonak gai hoiek, eta hain dute markatzen herri honen etorkizuna, gure ustez herri gisa egin behar diogula aurrez, eta aurrekoan Peiok segregazioari aurre egiteko herri ituna proposatzen zuen, edo bueno, horretarako horrelako deia egiten zuen, eta guk uste dugu garaiak hortik pasatzen direla. Euskal Herria une honetan bizi duen momentu politikoa, gehiengo handiak, aliantza zabalak eta herri gisa pentsatu, aritu eta egitetik pasatzen dela oro har, bai Euskal Herrian dagoen kontestuari begiratzen badiogu edo Madrilen eta Parisen dagoen kontestuari, ez? Baita ere, agenda politikoan ere, ondorengo hilabetetarako ere, Euskal Autonomia Erkidegoko hauteskundeak daude, jakin nahiko genuke, ea pixkat, zer nolako helburuak edo egongo lirateken, baina baita ere, aipatzen dena da, Arnaldo Otegi bera, hautagaia izateko aukera, nola ikusten zu dago? Ba, hautagaiaren inguruan, nik ez dakite zer, Atze Bildun ez da, oraindik horren inguruko nik dakidala, horren inguruko prozedurarik ireki, momentua iristen denean, beti bezala, bueno, prozedura bat zabalduko da, hautagaia nor izango den zehazteko. Nik edozein kasu, Arnaldo izan edo beste bat, ez dut zalantzarik, hautagairik onena eta egokiena izango dela. Eta gero, nola ikusten dugun erronka, ba, ikusten dugu elkarrizketaren hasieran aipatu dut eta berriro karri nahiko nuke, esango nuke, bueno, ardura politiko handiarekin, zen egin dugu pixkat, egun dugun egoeraren irakurketa eta kontestuaren garrantzia zitzen dugu, eta ba, justo erronka ba, elektoral hau une horretan kokatzen da, eta beraz lehenbizi ardurarekin, baina bestetik esango nuke lasaitasun batetik ere afrontatzen dugu erronka hori, ez? Eta lasaitasun batetik esango nuelako bai ezker abertzaleak eta bai oro har ezkerreko independentismoak, bueno, orain dela denbora bat ja bere bueno, proiektua desente finkatua dagola, bere estrategia finkatua duela eta zentzorretan ari garela bidea egiten, ez? Eta ez dugu ezer izkutatzen, guk badugu proiektu bat ezkerrekoa dena, independentista dena, eta zentzorretan gure bidea da herriarekin batera poliki-poliki gero eta jende gehiago batzea proiektu honetara, ez? Edo
gero eta jende gehiagorekin bat egitea guk gure proiektu honetan. Eta erronka hori zentzu berdinean kokatzen dugu. Argi dago alderdien arteko leia dagoela erdigunean, hauteskunde batzu dira, hori ezin dugu katu, eta atze bildu ere borondat helburu eta ambizioa badu hauteskunde erronka guztietan alik eta emaitza onenak ateratzea eta irabastea noski, beraz nik esango nuke erronka elektoral guztietara hortik posizio horretatik ateratzen garela, baina ez gaitu itzutzen. Eta gu ari gara bidea egiten, ari gara herriarekin konektatzen, uste dugu, gero eta gehiago gara, ez azkenengo emaitza elektoralek ere, bueno, erakusten digute herriaren gehiengo bat egiten ari dela eskerreko independentismoak bueno, mai gaineratzen dituen proposamenarekin, zentzu komunarekin, unea eta Euskal Herria ikusteko moduarekin, dauden arazoei erantzuna emateko moduekin, eta guk horretan jarraitzen dugu. Hauteskunde horiek dira beste urrats bat, bide horretan, eta horri gehituko nioke, azkenengo astetan ere ari garela, bueno, ziklo aldaketa baten aurrean egon gaitezkenaren santzuak ez omen daude ez, eta bueno, ba, ikusiko dugu zer gertatzen den hauteskunde horietan, baina agerikoa da, azkenengo hilabete urteetan eskerreko independentismoa ez bakarrik EH Bildu, EH bai ere aipatu nahiko nuke, baina oro har eskerreko independentismoa indartzen ari dela eta herriaren babesa gero eta gehiago jasotzen ari duela erronka elektoral ezberdinetan, eta aldiz beste alderdi tradizionalago batzuk, ez izan UPN Nafarroan edo izan PNV EAen, ba bueno, indar hori galtzen ari direla, ez dakite, krisian sartzen ari dela, ez hoiek alderdi hoiek ordezkatzen dutena, baizik eta alderdi hoiek hamarkada luzeetan jarritako sistema. Eta zentzu horretan ere, iruditzen zaigu, hauteskunde erronka berri hori, bi ereduen arteko leia ere badela, ez? Zain beste bi alderdiren arteko leia, edo alderdi batzuen arteko leia bat, berriro ere, behintzat hori da, gu norabide horretan egingo dugu indar, hemen bi ereduen arteko talka dago, aspaldi daramago esaten herri honetan aldaketa bat eman bazela, eta eredu aldaketa bat eman bazela, eta iruditzen zaigu kalean herri dinamika ezberdinek hori eskatzen ari direla, eta gaur ez dakit ez dugu denborari, baina zaintzaren greba feminista aipatu nahi, ez nuke aipatu gabe utzi nahi, euskaren aldeko borrokak, osea, herri dinamikek horren norabidean bultzatzen ari dira, eta esango genuk ere, ba, emaitza elektoralek ere norabide aldaketa horren beharra ere bultzatzen ari dutela, ez? Edo indartzen edo babesten ari dutela. Ba, adi izango gara, denbora gainera etorri zaigula, baina esan zete, eskerrik asko geurean izateatik. Zuei, plazer bat.